Nik ez dizut berriz ere azalduko proiektu batzuen alde egon gaitezkela eta beste batzuen kontra, argudiatuta, noski. Nik uste hori ere ume batek uler dezakela. Bai erantzungo dizudala beste kontu batera, eta da niri paperak ez dizkidala inork pasatzen. Ni joaten naiz proiektura eta imprimatzen ditut han egin diren azterketa geoteknikoak, eta ikusten ditut eta zenbatzen ditut. Eta bertan daude 57 beste proiektu batzuetakoak eta 58 aurreko proiektukoak. Beste ibilbidea zeukana, Nahi baduzu kopia bat bidaliko dizut, ze badirudi paperak gaizki pasatzen dizkizutela. Eta zundaketa berriak 7 dira. Hau, erakutsi izan dut ja plenoan, nahi baduzu gero esaten dizut horri aldea, begira daukazu 88. horri aldean. Alde zati geoteknikoan, noski. Azken txanda honetan zentratu nahi dut zuloaren bestelako ondorioetan. Alegia zuloak eragin dituen gainkostuei aurre egiteko obra kontratuaren desegitean. Hasiko naiz irakurtzen, abenduaren 11ko plenoan PSE-ko bozeramaleak esan zituen hitz literalak. Niri eta nire taldeari erreferentzia eginez Kontxako bypassaren inguruan. ¿Se ha parado a pensar usted las consecuencias económicas que traería consigo la rescisión de los contratos de este proyecto estratégico? ¿Han echado la cuenta? ¿Piensan que la mejor fórmula es tener que indemnizar a las empresas adjudicatarias? Ez dut ekartzen ona bozeramale hori desakreditatzeko. Disculpe, señora presidenta, una cuestión de orden, pero creo que las personas que están interviniendo no pueden interpelar a otros parlamentarios, utilizar palabras, porque eso abriría la posibilidad de que yo le pudiera contestar. Por tanto, le solicitaría al señor Fernández Betoño que cesara en su empeño de utilizar mis palabras en beneficio propio y que por favor las retirara de la sesión. Zuk bai esan dezakezu gu gaudela edozein proiekturen kontra eta modernitatearen kontra, ezta? Zuk hori bai esan dezakezu? Ez, galdera bat da. En cualquier caso, yo en ningún momento le he mencionado, en ningún caso le he mencionado a usted personalmente. He mencionado el posicionamiento político de su grupo parlamentario sin hacer alusión a ningún tipo de intervención por su parte. Eta hori egin daiteke eta bestea ez. Por favor, sí. A ver, estamos en una comparecencia del consejero y vamos a ceñirnos a las preguntas al consejero. Por favor. Gainera moztu nauzu, ze esateran joan erabat ados nagoela zurekin. Andueza jauna, osea, ez zaitez azerretu. Zuk egin dezakezu guri erreferentzia, baina guk zuri ez. Bueno, hori baldin badira jokoaren arauak ondo dago jakitea. Esateran joan guztiz ados nagoela. Osea, lasai. Guztiz ados nago. La mejor fórmula no es tener que indemnizar a las empresas adjudicatarias. Ados nago, zurekin. Lehen galdera bat luzatuko dut. Gertatutako arazoetan, dena ondo egin aldute Sacir, Cabosa, Campezo, Mariezcurrena eta Zubieder enpresek? Ez dute inolako ardurarik? Badakigo ez dituztela jarraitu obra baldintza egokienak, aipatu izan da hemen. Horren lekuko da jaso duten isun kopuru handiak. Kamioiek gainkarga eramateagatik 20 isun jaso dituzte. Bide batez, erkorekak ez dizkigunak eman nahi izan. Kamioi bakoitzaren matrikula behar zuelako aitzakiarekin. Antza, ezin zuelako ondo identifikatu obra. Naiz eta jaurlaritza egiten ari den garestienetako bat izan. Eta beste hainbat isun jaso dituzte. Besteak beste, legez kanpoko lokatz izurketak egiteagatiko 3 isun, ia 7.000 euro batzen dituztenak. Izun horiek frogatzen dute Zubieta kaleko zuloak haien ardura ere badirela? Noski ezetz. Noski ezetz, baina bai irudikatzen dute, enpresa hauen jardunbidea ez dela egokiena. Eta hori diot, zeren eta akordio batera iritsi zarete haiekin. Eta akordio horren arabera, 1.000.000 euroko kalte ordainduko diezue, beza barne, etorkizuneko irabazien edo lukro cesante kontzeptu gisa. Eta lotxagarria iruditzen zait, hasieran irakurri ditudan PSE-ko bozeramalearen hitzen eta argudioen bide berdinetik. Eta ez bakarrik uste dudalako sailak ez dituela depuratu nahi ardura teknikoak. Repito y reitero, el portavoz de Bildu no puede hacer alusión a mi intervención, porque entonces me está interpelando y se abriría un turno para que yo le pudiera contestar. Y no es el objeto de esta comparecencia. Eta bakarrik interpelatu dezakezu zuk, oso argi gelditu zaigu bai. Nahiago duzue orrialdea pasa, ezer gertatu izan ez baliz bezala. Hemen zautzen ari den dirua guztiona izango ez baliz bezala. Ba ez, Uria Menendez abokatuen txostin juridikoak berak
aipatzen zuelako beste aukera bat, oso argia eta legalki oso zuzena. Kasu honetan, ondo aplikatu zitekeena, €1.000.000 hori ordaindu gabe. Akordio batera iristea ez baitzen aukera bakarra. Bazegoen kode zibila aplikatzeko aukera, gertakizun aurre ikustezinengatik kontratua bertan behera utziz. Bide batez, hasierak esan du sailburuak istripu hau gertakizun aurre ikustezinak zirela. Beraz, logikoa izango zen ere zure kontakizunarekin. Eta kasu horretan, txosten juridikoak argi eta garbi ikusten duen moduan, ez legoke aukerarik lukro zesantea aldarrikatzeko. Baina noski, sail honek, eta bereziki azpiegitura eta garraioetako sailburu ordetza honek, ez du inolako arazorik nahi Sacir, Cabosa, Campezo, Mariezcurrena eta Zubieder enpresekin. Antza, ez da nahikoa bi modifikatuak eta bi larrialdi jarduerak haiek ere eraman izana, inolako bajadarik gabe, 21,3 milioien truke, beza barne. Pozik mantendu behar dira, zeren eta batek daki, 4 urte barru, sailburu ordeak, edo garraio planifikazio zuzendariak, edo ETS-ko zuzendariak, ez ote duten itzuli beharko haien jatorrizko enpresa eraikitzaileetara, non enpresa hauekin negozio jugosoak edukitzen jarraituko duten. Bi gauza bukatzeko. Obraren gainkostua. Uria Menendezen txosten juridikoak dio, orain lizitatu diren obra berriak, 33,7 milioikoak balira, antza zifra hori pasatu zenieten, gainkostua dagoeneko 183koa izango zela. Larrialdi jarduerak zenbatu gabe. Zuk orain esan duzu 125, karo, aipatzen nahi duzunean hartzen duzu metro osoa, bai. Uria Menendezek bere txostenean esaten du 83koa dala gainkostoa, larrialdi jarduerak zenbatu gabe. Izan direla 7 milioi euro, eta orain aipatu dituzu injekzioengatik beste 2,6 milioi euro sartu direla. Beraz, kontua da, obra berria ez dela lizitatu 33,7 milioien truke, Uria Menendezi pasatu zenioten zifragatik, baizik eta ia 51 milioiengatik, beza aparte. Hau da, topoaren kontxako bypass lujosoaren Mirakontxa Easo tartearen gainkostua, dagoeneko eunekoa da gutxienez. Alegia, bikoiztu da. Gustatuko litzaidake, zure iritzia horren inguruan, edo ea konfirmatu dezakezun zenbaki hori. Eta azken gogoeta ja amaitzeko. Hasieran galdetu dut ea proiektua egin zuten 3 enpresei ikerketa irekiko ote zaien. Nik uste dut erantzun hoberena dela ikustea oraindik lizitazioan dagoen bigarren faseko obrak egiteko proiektua nork egin duen berriz ere. Fulcrum enpresak. Bai, Kontxako bypassa egiteko 7 zundaketa berri bakarrik egin zuen enpresetako batek. No comment.